iratita olatz, atxabaltakoa eta antzolakoa eta dauzko 15-16 urte. Pilotarixak. Bai. Hiru hiriburuak txapelketa irabazi berri dozue, hasteko eta zorionak. Eskerrik asko. Zelan pasa partidua? Nolako finala izan zen? Egixe esan partidua hasiera batian urduri neguan ni behintzat, eta hasi ginean urduri, eta tantoek igual azkarregi bukatzen, saiatzen azkar bukatzen, eta gero ja lasaitxu ginen pixkat, eta lortu ginoen asentatzea, eta orduan hobeto jun zen partidua, baina egixe esan partidua erreza izan zen. Bai, tantuak azkenian hasiera baten bastante azkar fan ginen itxe, baina bueno, apura lasaitu eta semifinala moduen azkenengo tantuetan lasaitu eta ja... Eta txapela. Bai, hori da. Igaz finalera heldu zitzen txapelketa berian, igaz galdu eta aurten. Bai, aurreko urtien oso txartu. Olatzek belaunegien ez dakit. Bai, lesiona honitzen belaunetik gelditzu jatela blokeauta ezin ebala lusatu, eta partidua alzan modura bukatu ginoan, baina gero gelditzu nintzen 2 hilabete geldik, eta gogorrein jaten egixe esan partidu hori. Ni eskuko minaz fan nintzen, denbora asko nahien ja eskuko minaz, eta finala justo eskuko minaz toka jaten. Baina, bueno, aurtengo txapelakin ja, beste zeba. Da, huelta emun da. Egisa daia, Badorea ez da denporatxo bat elkarrekin jokatzen. Hori abantaila da, olako final bat planteatzerako orduan? Bai, hori da. Ja, entrenamentuekin azkenien, ja partidotarako ja presaz, orduan, behai, jolazen duen partidanekin ja azkenien torneotarako eta asko laguntzen dago bai. Berbata itxeko be momentu hortan erreza urtetzen jau, zati goiaz ja 2 urte gutxi gora bera batera jolasten eta dauko berreztasun gehiago pelota batzutara ez dakigunean zein jun aurrelarixa edo atzelarixa desiditzeko hori. Eta bisetatik zein ja lasaixena, pikin bat kontrola ipitzen dagoena, orden ipitzen dagoena partidoetan. Nik olatze zango nagoen. Bueno, nik uste dut hori, segun ze partidutan aldatu itzen dela. Batzutan bat lasaixo bat eta bestatutan bestia. Segun nundo jarren partida igual aurrian gabizenean gehien bat igual ni azkartu eta danak azkarritxera eta igual iratik ipini lasaixo partidua eta atzeratu eta peloteak eta bestatutan alrebez. Bai, azkenien partiduan arabera. Horra, psikologa lanak itiebe tokatzen da. Bai. Hasi zitzen bixak 8 urterekin pelotan, zatik? Pelota? Ni justo nagoen futbolien apuntatu nintzen urte hortan, eta klasetik urten eta frontoia onduen orden. Ni amaki frontoitik pasetan eta esan dutzen, pelotan apuntetia auro eta hortik, hasi izan dena. Hola? Ni hasi nintzen, ez da, familixatik ez dator behintzat, zatik, ne familixan lehengusuak eta ibilitza, baina bestela gertuan inobez, eta adibidez leirekin beti bixak bera iztiatan eraiztiak kintako adienez beti batera ibiliga eta zela bera itza pelotarixa dan, bixok hemen ibiliga frontoian beti batera eta nik uste hortik hasi zala, jendean inguruan ikusi pelotan da bizela eta zue apuntau. Puntu ontara alduta etzai da motzen? Keba. Naiz eta gauza txarrak, partido txarrako berdin. Azkenien, adibidez, oingo finala moduen, azkenien lortzen dozu zehose. Lana ondo egiten danean emaitzak etortzen dira, lehenago edo berandua. Eta zuena izan da, txiripa asko historio bat hau da, bikote egin zitzien, ez zeukatzuelako beste bikotekiderik. Bai. Adibidez, ni atxabaltan, justo eilintzen beste 3 mutiekin, orduen nintxe zuzkun ni mutil bateaz eta beste 2 mutila batera. Baina gero bat desapuntau zan, gero ja apuntau zan eska bat, baina segido desapuntau zan, orduen ja kadeten ja pelota gogorrauak, nausixauak zin ja maia igertu izan. Orduen ja justo antzuelan entreke zazela 3 bakarrik eta laugarren abiertza goila Bai, ni bola, hasiera batean mutiekin beti eta gu baitza ginean 3 mutiltani eta ibiltze ginean hor 2 mutilak eta ni beste mutil batekin eta ni gelditzu nintzen hor kadetietarako salto hortan enekixela mutilekin juntzatik pelotak ja tokera igotzen dira eta indarra be aldia dago. Orduan, inean urte bete Leire eta Nagorekin 3 pareja eta partiduak gutxi gelditzen zirela eta igual beste bat gehiago hobeto 2 pareja egitzeko eta orduan iratikin juntau ginean eta oin gustora gabiz bixo batera. Venga, oin gusteko momentua. Galdera oin zerixotxugo bak. Nolako pelotari da irati? Nik uste dut pelotari
dala oso gero ez da segurantzia gehiago hartzen jundala, batez be atzekaldian, igual krisia gutxi aukin eta atzian ondo lantzen tantua, eta egixe esan ondo babesten da bena kantxia. Eta goin, zuria, menga zure piropua, olartzen dako nolakoa da? Ez dakit, kantxan asko laguntzen dagoela, bai ez dakit animetan eta jolasten dagoela indiferentia zabalera baten bestian txokora, orduen bai aldagoela sorprendiru ezen momentu eta gero bai pelotak eskatzen eta aldagoela lagundu asko. Orduen bai, gero bai animetan eta horrek laguntzen dagoela. Eta garbi dau, ondo, elkar ondo ulertzen zai. Bai, hori. Oin arte, bueno, Bergara, hau da, 3 hiriburuak alde batera lagata, zein da oin arte gehien gustauzatzuen txapela, txapelketa, eguna, momentua? Nik uste dut parejetan izin zala bixok batera inginoana arrasaten jolastu zen finala, izin zen oso politxa gertukuekin eta azkenean izin zen final oso gogor bat galtzen hasi ginen, gero berriz remonta, berriz galdu eta hola juntzana oso parekautakoa eta lortu ginoan azkenean txapelia lortzea eta gero badibez nahi geixen kostau jatena o geixen guztatz jaten txapelketea izin zen Naparroko txapelketakoa izin zela nire lehenengo txapelia. Eta Iratiri? Niri nik lehenengo txapela irabazien nagoenien Arrigorriagan izan zela, hori izan geixen, ez dakit. Lehenengo txapela izan ez, ilusioa egin. Beti berezixena, ez da? Hori da, lehenengo txapela beti da berezixena. Baina gero hori niria beba arrasatekoa, ze azkenien, atxabaltatik 5 minututara dau. Eta lagunak, familia, bezagun pila bat etorri ziren, eta horrebe pila bat itxen dau, eta finala behizen zen parekatuta. Zuego oso gaztiak zai, baina esango neukea jau zaiela pelotara momentu honenien esango dut. Emakumezkoen pilotak bilakaera ondixo eduki dau, azkunde ondixo eduki dau, ondiok amadau egiteko, baina benetan da oinez, ezaguna, esanguratxu batzuk egiten dozuena, erdigunean ipinez zaituztegu, eta eskertzen da. Bai, gu adioz ni hasi nintzenean ja neskak ikustezian, baina egixe esan gu baino 3 urte zarrauaetan, 3 urte zarrauak eta hortik zarrau esan ikusten antzulan neskaik behintzat, eta hasi ginen leiretani bastante antzera edadez, eta orduan ni beti eduki dut leiren babesa esateko moduan, berak lagundu ez da beti bide hortan. Ni justo lehenengo txapelketan apunta ginen batera ja. Eta hor, hasierako partiduen justo izen zen irunak, itxosun beste baten kontra eta esan gurot ez dagoela jende asko. Baina hortik onaia pila bat, adibidez oin lauterdikoan gaz jende pila bat. Hau asko beho azkenien ikustia apuntetan dela jende gehiago, bai txikinak handixak, horrek ez dakit, asko obera itxen dugu. Eta gero baiaran be baditugula, ez? Zue baino zartxuak dianak, ja maila bat lortu dagoenak, Leire ez, Galeano, Oñatin, Madalen eta Uxue, Maile Barrokal, Errate Bergara, erreferentiak edo zuentzako, Leire ulertzen du baiet, ez? Bai, azkenean beti egon dia ni mailekin be txikitzatik ibili naiz batera, ez bada beste txapelketa, hemengo txapelketan Bergakoan beti batera ibilga, eta beti eduki dugula relazio oso ona pelotarixon artean, orduan horrek be lagundu itzen dauzuk pelotan segitzen. Eta ikusten nora heldu dian, ez? Hori da, bai. Azkenien ikusten duzu zu behaltzaela, azkenien heldu. Eurak, ez dakit, eurak heldu die, zue, ez dakit, altzaela heldu. Hori da, bai. Zugan sinisten duzu, horrela. Bueno, partiduak asteburutan, torneuak udapartian, badakilek ikusten duzula, torneuaz, txapelketaz aparte, lagun artekoak eta olakoak. Aizialdirako denpora gutxi, ulertzen dut, baina aukera dako zuenia. Asteburun batian, partidu horik ez daku, ze egiten duzue? Igual lagunekin urten, askotan zela astebukaretan partidua dauzkaun ezin gala egon lagunekin, eta erekin urten, eta hitz egin egunian zihar, eta igual plan diferentiak, igual udan urtetz jatzu egun batian Donostira jutia playara, o mendira, o beste aukera asko. Eta zela eskertzen dian, ez?
azkenian ezare denpora guztian pelota, esatik horrek be azkenian desgasta huitzen dutzu, eta azkenian burua despejatzen duzu lagunekin egoter uzkoan. Eta iratik, zeiken dagun? Ez da, partido asko goten di, baina, bueno, libre dauko nien, adibidez, nik bai zaskioa lehen jolazten du, baina horbe adibidez lagunekin egotenaz. Orduen asko eskertzen da, ez? Lagunekin disfrutatako kirol bat dagoela. Eta gero niri bai, ez dakit, kirola niri asko guztetan jat, kiroldo gira faten aztola, baina bestela bai, aprobetxtea denboria lagunekin egoteko, kalien apur bat, eta holatzak esan dagoena, udan bai, ez dakit, kanpora urteteko apur bat. Aipatu ditugulen hemengo Bailarako beste pilotari erreferente batzuk, noraino heldu dian eta helduko dian gorau. Zuek badakotzue ametsen bat, pelota munduan lortu gurako zeikiena? Nahi gustauko jaten ailegatzia lehenengo mailara nesketan, zetik azkenian txikitzatik hasi naiz pelotan, eta nire asmoa da segitzia aldoten eta geixen, eta nahi ilusio ingo zoztan horregotia goixan. Niri bai, eta egunero partido bakoitza disfrutetia, nahiz eta galdu irabazi, azkenien ez dakit disfrutau. Igual dutzo galtzia, urrengo partido bat etorriko jatzu irabazten duzuna. Orduen, ez dakit, gero bai azkenien eltzia elite mailara, baina, bueno, espada eltzen be, segirutia disfrutetan eta... Importanti da, prozesuan disfrutatzia, ez? Hori galtzen da momentuan? Nik uste dut, bukatzen duzunean disfrutatzetik kirol hori nik uste dut jala gain biozula, esatek azkenean esabiz goguakin eta nik uste dut ondokoei kalte bezala zabizela hitzen. Zatik, zare estorbatzen ez, baina ez tozula gatzen bestiek disfrutatzen. Azkenean kirol hori itxeozu itxiarren, eta nik uste dut zeu zei itxen dozula zu gurozulako benetan, eta ez da ondo paseta dozulako bertan. Hori da, bai. Bueno, segi zuen ametsaren bila, gu jarraituko zaituztegu kanpotik bixi-bixi, eskerrik asko Irati, eta olat, zorionak. Eskerrik asko.